Alarma jo dute iparraldeko irrati libreek. Frantziako gobernuak proposaturiko aurrekontu proiektuaren arabera jasotako laguntzak apaltzeko asmoa dute. Naiz eta frantses legebiltzarreko kultur batzordeak emendakin baikor bat bozkatu urte bukaera arte itxoin beharko dute zenbateko laguntzak jasoko dituzten jakiteko. Arratsaldeon ikusentzuleok Euskal Irratietako lankideekin izan gara eta jarraian eskainiko dizkizuegu xehetasun guztiak eta biarritzeko azoka solidarioan ere izan gara. Emausen aldeko salerosketa azokandian, baita Oztibarren ere aiko taldeak antolaturiko Dance Pirenaikan. Asteragoaz! Frantziako gobernuak proposatu duen aurrekontu proiektuak arriskuan eman ditu iparraldeko irrati libreak. Hain zuzen heldu urteko aurrekontu lege egitasmoaren arabera, laguntzak 135 apaltzeko asmoa lukete. Horrek suposatzen duen asalatzeko prentsaurrekoa egin dute Ipar Euskal Herriko elkarte irratiek. Argitu gira, hori jakin dugularik, nolaz hola nahi duten mugiztu, zenta aman komunian duguna 12 irratiek gira, irrati pobrea gira, algotidekin, eta adibidez Lapurdi irratian 2 langile ditugu bakarrik, 3 behar daizkalaik, eta hori ikusiz, ono mugizten aukutela. Denak unkitia gira, denak ezin konbrentia da. Jakin behar da dola egun batzuk frantses legebiltzarreko kultur batzordeak emendakin bat bozkatu duela elkarte irratien dispositiboa ein berean atxikitzeko. Positiboa da batez ere zenta kasik alderdi guziek babestu baitute emendakin hori seinale hona da guretzat etorkizunelako, zenta bidea oraindik luzea da. Hain zuzen, 29/3 artikulua erabiliz gero murrizketak egiten ahalko lituzkete. Deliberatzen aldu eztabaidak moztea, edo berriz orkestuz hasielako testua, proposamena, edo testu bat pixkatara muldatua, baina ez dakigu zeinetan. Diru laguntzen apaltzaren berria jakin bezain pronto, irrati libreen aldeko elkartasun uholde bat agertu da. Pozik gaude, eraiten aldugu izan den babesarekin, bai politikainen gantik, baita ere gizarte zibilian. Hori erran behar da, ez dugu aski azpimarratu, baina sindikatuek babestu gaituzte, beste prentsako arduradun batzuk, bada zerbait ala ere mugimendu hortan biziki polita dena eta anitza. Irratiak mugitu direla, eta parlamentariek animaleko lana indutela, eta errangin ezake, eta untsako proiektu bali maut, alderdi guzietakoak kasik berdin. Hori berri hona da. Urte bukaera arte itxoin beharko da, irrati librek zenbateko laguntza jasoko duten jakiteko. Emausen aldeko salerosketa azoka handia izan da asteburuntan Biarritzen. Altzari eta bigarren eskuko jantzi ezarako, bitxikiriak eta txortxekiak nazioarteko proiektu solidarioak laguntzeko. Gaur egun ikusten dugu Emaus mugimendua bizi-bizia dela, eta bereziki gazteri badela, sartzen dena Emausen, eta ideia berriekin erakusteko elkartasuna modu anitzetan egiten ahaldela, eta egiten dugu bakotsak gure mailan, gure gizartean jende gehiago, beti gehiago badela sufritzen duena, sozial mailan, ekonomia mailan, eta beraz entxeatzen gira, beste batzukin ere, Emaus mugimendua ez dugu monopoloa, zoritxarretz ez gira bakarrik, badira jende anitz pobreak laguntzeko, baina egiten dugu ahal duguna egunerokoan. Eta erosketez gain animazioak eta mailenguruak. Etorkinen eta migratzaileen laguntza erdigunean publiko zabalari sentsibilizatzeko xedez eta laguntza areagotzeko izan ere Emausek geroz eta eskari handiagoa du euren herrialdetatik iesi datozen migratzaileen partetik. Gaur egun irabaziko ditugun sosak, diruak, igorriak izanen dira Asian, Afrikan eta Ego Ameriketako Emauseko talde batzuetan eta Emauseko proiektu batzuetan. Diru hori hemen irabazia dena
ez da egoiten eskolegian edo Frantzian, baina joanen da internazional mailan. Eskualde osotik etorritako taldeak, baita mugaz gaindikoak ere lehen dabiziko zelkarrekin merkatu solidario honetan. 30 milioi edo gehiago biltzen ditugu, orduan talde bastante handia. Baina helburu soziala Emauseko talde guztiak bezala, ez? Harrera eman jendeari. Biltzen dugu Nafarroa osoan, batez ere etxesetzeko bilketa egiten dugu, baina ere baditugu beste zerbitzuak, eta etxe batean dauden gauza arruntak, arropa, etxe tresna elektrikoak, altzariak, objektu txikiak, jostailuak, eta hola. Nik uste Emaus talde gehienak egiten dugula lan hori ez, eta guk hori egiten dugu, hori da gure lana. Urte askoren ondotik eginda berriro nazioarteko Emausen saloina arrakasta handia jende zabatu zen Irati erakustazokan. Eta besteak beste etorkinekin Irungo Harrera Sareak egindako lana aitortu diote Baionan Alkartasuna Fundazioaren sari banaketa ekitaldian. Kriminalizatzen ari digute toki guzin barna, hemen iparralden Donostiko afariko jendeari baita ere, orduan posten gara ematia, ze honek esperantza pixkot ematen digu baita ere gure lana segitzeko. Sarituen artean, Baleak elkartea, Filip Aramendi eta Jokin Etxebarria bakebidea mugimenduko kidea ere. Alkartasuna Fundazioak euskal kulturan, gizartean eta politikan lan egin duten pertsona eta elkarteak saritzen ditu Nestor Basterretxearen 7 dominarekin. Euskal Herriaren garapenean eta kohesioan egin duen lanakatik saritu dute Jokin Etxebarria, bakebidea mugimendu sozialeko kidea, eta euskal kultura bultzatzeagatik berriz Filip Aramendi Urruñako alkatea. Ez bakarrik politika gintzan, baina pertsona bezala beti prozesuaren alde. Urtero Ipar Euskal Herrian bakarrik 51 pertsona laguntzen ditugu, segitzen ditugu, lan oso desberdina, badira jende adinekoa, jende hori ez duna kotizatu, jubilazio eskazak, prekaritatea, eta lan hori ziurtatu berda, segitu berda, eta gaina guretza da ere bake prozesuan aldugun egin ere ekarpen handi bat. Eta sarituen artean baita ere, 1987tik Hendaian euskal kultura bultzatzen duen Baleak elkartea. Euskaraz bizitzen saiatu, aite ditugu hori, mintza praktikak, pintxopotea, mendirterak, solasaldiak, baita ere sagarduguna ere ez, urtean behin, saian kantuz, olentzero, santagedan eratatzen geha, eta saiatzen gara pixkat euskaren inguruan girotzen herria, eta gozatzen horrekin, ez dela gutxi. Astero egiten dugu pintxopoteoa, elkarte batzukin elkarlanean, eta gero, Baleakeko ekipoak, gu 10 ekipo gira, ostiralero pintxopotea egiteko. Txandaka. Sari banaketan denak eskerturik agertu dira orain arteko lana aitortzagatik, eta denek azpimarratu dute oraindik ere lana badagoela egiteke, bai Ipar Euskal Herrian baita Bidasoaldeko eskualdean ere. Jalgia di dantzara, Danspirenaika ere horretara etorri da mugak zabaldu eta estutzera Pirineotako kultura eman komun eta anitza aldarrikatzera. Bunuztar xoriak dantza taldeko aurren ikuskizuna, dantza familian, Bazkari herrikoia eta erromeria nagusi iganduntan Aiko taldearen eskutik Donaistibarreko pilota plazan. Akitania Berria, Euskadi, Nafarroa eta Euroeskualdearen laguntzaz, martxan jarritako ekimena, Danspirenaika dantza tradizionalaz gozatzeko bidai kultural bata, Pirineoen bihotzean dantzan egin eta dantzatzen ikasteko aukera bat. Aurten uztailean, etxon izan ostean, irailean Erronkarin eta urriaren azken asteburuan Oztibarren, Larzabalen larun batean eta Donaistibarrean igandean. Dantzarekiko pasioa eta elkartzen gaituen gure hitzik gabeko hizkuntza partekatzen saiatzeko xedez, mugetatik haratago. Mendiak kararen arteko biderik motzenak izan dira beti elkargune bat, ospakizun amankomuneko toki bat, festa, erromeria eta dantzagune bat. Ikusentzuleok, dantzan amaituko dugu beraz, gure gaurko saioa bihar arte.